Bueno, lehenbizi agian hori ez, egiazko ekimenaren inguruan, bueno, esaitek bere harremanak ditu, eta, bueno, jakin bazekien, gutxi gara irai partera edo, bazeudela esaitetikat, bazeudela zentzu horretan, partidu horren inguruan, eta ofizialtasunaren inguruan lan egiteko prest sektoreak, ez da? Horretaz jakitun, eta jakitun ere nolabait, esaitek, iraganean izandako hainbat hainbat dinamiken ondorioak suposatzen duen markarekiko igadura edo, barne hausnarketa bat egiten du, laburra, eta oso praktikotasunari begirakoa, ez? Eta, bueno, bere oinarri guztiari, bere militantzia guztiari planteatzen dio bi aukera. Lehenbiziko aukera izango zen, orain arte bezala, abenduari begira, esait marka moduan mantentzea eta dinamika guztia horren inguruan egitea, eta bestelako aukera, plantatzen zen bestelako aukera zen, ekimen zabal bat, ekimen herritar zabal bat, sektore desberdinekin bat egingo zuena garatzea, ezta? Bueno, aukera bakoitza badauka bere aldekoak eta bere kontrakoak, baina eztabaida hori plantatzen da militantze barruan, eta militantziak iaia hau batez erabakitzen du herri ekimen bat bultzatzen saiatzea, ezta? Bueno, sektore horiekin harremanetan jartzen gara, eta hasieratik argi eta garbi geratzen dena da, ez dela errepikatuko elkarte edo eragilek ohikoaren formatoa, gizartearen baitan aldaketak ematen ari dira, inkluso erakundeak funtzionatzeko daukaten moduaren arabera ere, eta, bueno, bai nahi izango da hori, ez? Apurtxo bat dagoen haize berri hori ere barneratu eta gai horretan ere aplikatu, ezta? Horrek esan nahi zuen, hori, sortuko zen gauza berri hori, hasieran izena ere ez genekiena, ez? Guztiz horizontala, guztiz parte hartzailea eta asanbladan oinarritu daikoa izan barzela, ezta? Eta helburu horrekin, gutxo era, filosofia horrekin azten dira lehenbiziko asanbladarako deialdiak kafeantzokian. Biloko kafeantzokin guruan hasi ginen biltzen, egiten da deialdi zabal bat, sare sozialetatik, hor lehenbizikoan, eta piku pertsona bildu ginen, eta hortik hasi zen ekimena apurka-apurka, baina hori ez, bestelako filosofia batekin, ez? Herri mugimendu zabal, herri ekimen, nolabideko zerbait irekia, parte hartzailea izango litzatekeen filosofi horrekin. Eta, bueno, uste dugu, nik pentsatu uste dugu hori, zentzu horretan, helburua bete zela, eta bueno, aldarrikapena gehiago zabaldu zela, ez? Kirol esparrutik jasozako atxikimenduak, kristonak izan ziren, bai futboletik hasita, baina gainontzeko errugbia, pilota, gainontzeko kiroletatik ere, kriston babesa jaso zen, eta horrek adierazten du ekimen hori positiboa izan zela, pentsat ikuspegi kualitatibo hori dagokionean, ez? Referentzia simboliko berri interesgarri eta ilusionante bat sortu baitzen. Badugu hemen ohitura, Euskal Herrian uste ohitura ez dela oso ona, eta da nola egiteko, ez dakit guru edo bado pertsona batzuk, non esan behar duten, nola jo beharko luketen gauzak etorkizunen, ez? Eta litzaidik gustatuko hori, etorkizuna definitzea edo planteatzea aldez aurretik gutxi gara zeintzuk izan beharko lirateken klabeak edo urratzeatzak aurrera egiteko, ez? Esaitek erabaki hori hartu izan badu da hain zuzen ere balioesten dugulako agian zerotik inolako injerentzia edo inolako eskuartzari gabe zerotik eraikitzea, ez? Eta nik uste hori, gakoa izango dela zerotik eraikitze hori, ez? Horrek emango diolako zabaltzeko aukera handiagoa, eta benetan zentzu horretan mugimenduak izan ditzan oinarri sendoagoak, ezta? Orduan klabeak, nik aipatuko nuke hainbat lorpen izan dira azkeneko urte hauetan, lehenbizi aipatu izan ditut, espresio ugari dago, eta nire aburuz orain bai izango litzatekena da espresio guzti horiek norabide berean lanean ari diren espresio guzti horiek
ez dakit nola, baina nolabait haien artean harreman bat izan beharko lukete, edo bintzat lan sasi koordinatu bat, eta Euskal Herrian ere falta da esparru honetan alde dauden elementu guztiei begira gune bat, hausnarketarako, gogoetarako gune bat, eta gune horietatik norbera bere esparrutik, norbera bere autonomiatik, baina ingurunekoak egiten ari direna jakinda eta modu alik eta koordinatuenan lan egitea, ez? Eta azkenik bai falta beharko litzateke, badidirako espresio desberdinak, baina agian bai falta beharko litzateke tresna oso ireki bat, gune horrez gain, gune hori ere izango litzateke ez, tresna ireki eta parte hartzailea, baina norbanako begirako ere tresna gune ireki bat, nun modu horizontaletatik eta guztion artean beti gora eraikiz, sor litekeen guzti hori koipetu, guzti hori lagundu, guzti hori bultzatuko lukeena, ezta? Horiek dira, nire ez etorkizunari begirako gakoak, baina hasieratik esan da, hemen gakoa da, naiz eta kontrasan ditu, baina hemen gakoa da batez ere hori, ez? Zerotik hastea, iraganeko motxila guztiak kendu, eta hemen dauden aktibo guztietatik abiotuz, guztion artean, inolako zuzendaritza edo inolako esku arrar hori gabe, eraikitzea, guztion artean egitea. Eta denborak esango du, herri honetan badagoen masa kritiko nahiko, herri honetan badagoen gogoa, norabide nazetik aurrera egiteko.